Ireki ditu ateak etorkizuna eraikiz guneak estatuan administrazio publiko batek martxan jartzen duen lehen politika publikoen laborategiak. Jabonek Europako beste hainbat hiritan lanean dabiltzan beste batzuk hartzen ditu erreferente moduan. Esaterako, Londresen, Amsterdamen, Berlinen edo Kopenhagen lanean dabiltzanak eta etorkizuna eraikiz programak planteatzen dituen ildoei erantzun gura die. Etorkizuna eraikizek egiten duena da gobernantza eredu berri bat martxan jarri, herritarrekin izan beharreko harremana transformatu dela bat, eta gero baita ere mekanismo nagusi moduan esperimentazio aktiboa jartzen du martxan. Beraz, gune honek eman nahi dio erantzun horri. Etorkizun eraikizek erakunde, gizarte zibil, elkarte, enpresa herritar eta bestelakoen artean aliantzak ehuntzea du zutabe. Hori horrela, etorkizun eraikiz gunea, Gipuzkoako Foru Aldundiaren egoitzaren lehen solairuan kokatu dute, kale mailan. Gune hau beste erabilera batzu zeuzkan gune bazan, hemen departamentu baten espazio bat zegoen, eta guk egin duguna da guzti hau eraberritu eta benetan lotu baita ere simbolikoki sarrera nagusira. Nahi dugulako herritarrek referentzi bezala edukitzea gune hau eta jendea etortzea. Ez bakarrik eragileak, ez bakarrik elkarteak, ez bakarrik enpresak, baizik nahi dugu hiritarrak baita ere etortzea eta kezka berezi olima daukate proiektu baten inguruan ona etortzea eta hemen ikustea, galderak egitea, jendea egongo da, gandela erantzuteko, egongo dira material diferenteak, informatikoak eta fisikoak, hor azkenean hemen eduki nahi dugu referentziatasun nagusua edukiko duen espazio bat. Olanoren esanetan gunea funtsezkoa izango da adostasun eremu berrien sortzailea izango duen papera dela eta tamainari dagokionez 200 metro karratu ditu 3 espaziotan banatuta. Bilera gela bat, bisitariei etorkizun eraikiz zer den azaltzeko edo azaltzea helburu izango duen eremu bat eta erabilera anitzeko beste gune bat. Etorkizun eraikiz guneak agenda nabarmena du jada 40 ekitaldi inguru ditu eta programatuta urte amaierar arte. Tartean, mintegiak, topaketak eta hitzaldiak. Etorkizun eraikiz foroa ere bertan egingo dute urtean 4 alditan. Aldundiko ordezkariek azaldu dute programazioa zein espazioa bera bizirik dagoen proiektu baten parte direla. Eta horrela, irekita daudela, herritarrek zein gizarte eragileak egin ditzaketen ekarpenetara.